Ai, zertan ari zara? Jokin, mesedez etorri! Baina, zer gertatzen hemen? Ez que egon hau! Baina, berak ere niriko nau! Hori ez da egia, eta kendu dit baloia. Egia da, joduzu. Bai, baina, gero niri ere? Hori ez da egia. Lagunak ez ditugu jotzen, bale? Zergatik ez. Min hartzen dutelako eta zerratzen direlako. Bale. Ea, etorri hona. Usten duzu hango zazkiura? Bai. Zenba baloi uste dituzu dituela? 85. Asko. Bai, asko ditu, benetan asko. Orduan, joan zaitezketara eta baloian hartu. Bale. Beno, orain Estelaren aizparekin hitz egin beharko nuke. Ikusi duzu hemendik Estelaren aizpa, Kiara? 7 urte ditu, 2. mailan dago. Garazi, Kaixo? ikusi duzu Kiara? Bai, urte bertan ikusi dut lehen. Bale, mila esker. Bale, agur. Ondo izan. Berdin. Kiara! Itxaron. Kiara! Jaitzian, dimezaz, Kiara! Ze, Jokin? Gaur zure aizta berriz ere borrokatu egin da. Wow! Etzean ere borrokatu egiten zarete? Bai, bueno. Non dago faria? Esku. Eta eskolan zelan? Ba, bueno, eskolan hobetezko etxean zarata asko egiten da. Bueno, edo Maite zer berba duzu... Maite zaitut. Edo zer berba duzu hemen egongo gara, bale? Bale. Venga, joan zaitezke jolastera. Kaixo, Paula! Kaixo. Bueno, egun hauetan pizka bat gaitzen nago. Bueno, lana dela eta kaos bat ez ezaetan ari da, azte hauetan, eta bero. Baina beste barik, oza, bestela ondo nago etxean, así que, bueno, lasai. Agur! Agur! Zeran eskola! Begira! Ala, ze polita! Begira, maite zaitu. Ai, eskerrik asko maitia. Venga, pedu motxilak, bale? Bale. Venga, urtsin urtean. Nahi uze merienda? Bai. Hori txokolatea! Katzeiago. Venga, zaiko baliko, bale? Berdin, etorri, biak tiraloa, venga. Zelan gaurko eguna? Ondo. Jokin esan dit, Estela borrokatu dela Mariarekin. Zergatik? Baina eski... Bera zegoen nire pelotarekin eta ni berarekin jolastu nahi nuen! Lasai, maitia, baina lagunak ez dugu jo behar, bale? Bestela ez du zurekin jolastu nahi berriro, bale? Zergatik! Bazarretuko delako zurekin, bale? Bale. Baina lasai, jazta. Irakurriko dugu 3 ipuin bat? Bai! Bale, zein nahi duzue? Txano gorritxu. Ai, astuna beti berdina. Beno, egingo dugu gauza bat, bale? Venga, egingo dugu gauza bat. Txano gorritxu bukatuko dugu, eta gero Kiara beste bat aukeratuko du, bale? Bale. A ber, joango nahiz... A ber, non utzi genuen... Otsoa egunez mozorratuta dago! Bai, eta non utzi genuen... Eta hemen ere? Bai. Badakizu zer gertatu zen, Txano gorritxu, amonaren etxera llegatzean, esan zion, Txano gorritxu, baina, markatu, baina amona zergatik duzu belarri hain handiak, eta zen zuen, zu hobeto entzuteko, Txano gorritxu, eta zergatik duzu hau hain handia, eta zen zuen, zu hobeto jateko! Oia, matxo, baina Otsoa ezen jatorra. Badakizu ezer, Otsoa, Txano gorritxu engainatu nizuen bera jateko. Gaiztoa da! Bai, gaiztoa da. Bueno, lastanak, joan jolastera, bai? Zertak dituzue. Vale. Egon lasai, Pastelean izango dugu. Venga. Agur, bai. Kaixo lastanak, zelan, ondo? Bai, begira, bidauzkat. Bai, ze gozo, joango nahi zamarekin itxegitera, bale? Bale. Venga, agur. Kaixo, Marisa. Kaixo. Zelan eguna? Beno. Gaurko
gaurko eguna pizka bat gauza izan da, apurtu zaidalako kutsa bat jende gehien zegoen lekuan. Eta badakizu zuk zer den gauz bat? Zure lankide batek esatea zure emaztea ikusi duela beste gizon batekin besotik helduta. No zen hori, Marisa? Gizon hori pertsonetxu bat zen. Nengoen bera laguntzen autobus geltokira ailegatzen. Itxua, ere gara nahi zeleztu dizu? Nik ez dut errora perritxinituko, Beno, berritxe dugu dugu. Gano afaria prestatzena. Espero dut ni ez egotea jarraitzen goizetan. Nigan ez du konfiantzarik? Ez dut uste, maite nau. Bla, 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 bla. Ba, ni ez dut ezer sinezten. Ziur nago beste gizon batekin dagoela, WhatsAppetik egiten. Aita, gerako nahi! Energia! Baina gerako nahi! Orain ez ez! Baina zer da hau, nire mugikorra begiratzen ari zara? Ba, bai, eta nor da itxol? Zuri bosta sola norekin hitz egiten dudan, lagun bata eta kitxo. Barkatu, hori horren hitz egin da, barkatu, umeak daude mesedez. Lotxa gabe bat zara. Polizia, mesedez, aita ama jodu, eta ama nurrean dago. Pero si ez dut ikutu! Ez dut ikutu, ez da zer hau, Eta kamerarik ez, Izildu. Hemen gaude, Julen eta Marisaren arteko indarkeria kasua epaitzeko. Kaixo neskak, nola zaudete? Nola bitzen zarete? Ba, nekiara naiz eta zazti. Eta ni ez dela eta 5 urte ditut. Bai, aitarekin jolasten duzue? Bai. Zertara? Eskutaketara. Bai. Guk eskutatzen gara eta bera bilatzen gaitu. Ze ondo. Eta zuek biok ondo portatzen zarete? Bai, super ondo. Ez esan gezurik ez dela batxotan. Batxotan gaizki. Eta aitak herrieta botatzen dizue? Bai. Asko. Eta momentu horretan beldurra ematen digu. Eta amarekin azerretzen da? Bai, eta borrokatzen dira ia egun urtietan. Helduen gauzak. Eta batzutan, aita ama jotzen du. Julen, zuk Marisa jozen duen? Ez, nik ez nuke inoiz nire emaztea joko, eta are gutxiago nire alaben horrean. Ondo da. Marisa, hori horrela da. Ez, askotan jo nau eta aurreko egunean lurrean utzi nindu. Gezurra, Sildu! Bueno, orain poliziak gertatutakoa azalduko digu. Bai, eskerrik asko. Julenen eta Marisaren alabek urriaren 7an 8 deitu zidaten. Deia grabatuta dago. Etxera llegatzerakoan Marisa lurrean zegoen eta aurpegian ubeldura bat zeukan. Julen oso haserre zegoen eta bere alabek negar zeuden. Bueno, dei hori entzun nahi dut. Bai, jarri mesedez. Polizia laguntza. Ez que aita ama jodu eta lurrean dago ama. Bueno, deia entzun da. Aurrek, psikologarekin esandakoa entzun da eta zuen testigantzak entzun da, erabaki bat hartu dut. Julenek urruntza egindu bat izango du, eta ezingo da hurbildu, ez Marisa, ez da bere alabengana ere.
Kaixo, irakasle betean naiz. Eta esan didate 5 urteko gelara joateko. Bai, zula zain egon, lagunduko zaitu 5 urteko gelara badakin ondagoen. Eskerrik asko. Baina gauza batekin kontu zibili behar gara gela horretan. Zela izeneko aurra dagoan, eta inolaz ere ezin da egon beraitarekin, bale? Bale, konforme. Izan ere, familia horretan genero violentzia kontu bat egon da, eta asko sobeto dago, aitaren handik urrun. Bale. Ai, Joki, mesedez lagundu minartu dut. Bai, lasai, Lastana, eramango zaitut komunera. Bai? Nola? Ez dela takiaren amak autoistupu bat izan duela? Ai, ama. Bere oso etorriko da bila? Oso ondo, hemen egongo gara zain. Eta zelan zaudetu nagoetan, Marisa? Beno, batzuetan kalean noanean, Julenen ahotsen zuten dudala ematen, baina bueno, nire umeekin egotea asko laguntzen dit. Bueno, posten naizu hobeto egoteaz. Estela, Kiara, etorri hona momentu bat. Zer? Bueno, olain zuen oso etorriko zuen bila. Vale. Kaixo, bai, osaba naiz, venga, autora. Venga. Bueno, sentitzen du... Bai, egon lasai, egon lasai, super ondo gaude, egon lasai, venga, astelen arte. Venga. Gero nahi baduzu joan gaitezke nire aurren bila, eta parkera joan, egunen egiten duelako. Bai, oso jauna, guazen. Baina nolatan utzi duzu gizonez ezagun batekin joaten? Esan dit bere osaba zela eta deitu didate autoistupu bat izan duela bere amak. Nire errua da, nizun bakarrik utzi behar. Kaixo, nire alaben bila nator. Beno, arazo botzo bat egon da. Zer? Jada, astebete bat pasa dela Julen Zuazagoitiak bere bi alabak baitu zituenetik eskolatik irtetean. Poliziak oraindik gizona eta bi neskatxoen bila dabil. Mesedez, ikusten badituzue, poliziari deitu edo pantailan agertzen den zenbakiari deitu. 666-666-666. Eskerrik asko. Segundu bat, bale? Txegingo dugu momentu bat eta bestea bingo dugu. A ber, Etorri. Gauzatxo bat! Bale, azkar. Bale, ze galdera egin behar dio? Ez da dinok egingo zuen. Bota. Entzun neskak! Nahi aritze maitia. Berrizu itxegiten. Zuek, praktika obligan edo ezagutu izan duzue familiaren bat, non kustodia kontu bat dagoen, umea bakarrik guraso batekin egon daitekeela, edo lako gozozer izan duzue? Bai, hemen bai esaten duten. Norbete kontatuko du esperientzia edo zuzer? Nire gelan adibidez, gertatu zen berdina, baina etortzen ziren guraso biak beti elkarrekin, bere bila. Orduan beti geuden, urrengoan polizia dituko dugu, baina eski azkenean. Nola elkarrekin? Osea, urruntze... Bai. Agindu bat zuten, baina beti etortzen ziren bere bila elkarrekin. Bai, bueno, beti fikzioa gainditzen du realitateak beti. Beste kasu bat, hemendik izan duzuen. Eta hortik baita izan duzuen, baina ziren? Izaro, bai. Nik egun
batean, zeuden amak horri zen bere bila, eta aita zegoen eskino batean kanpoan. Ostras, beldurra, ikusi zenuen zu aita. Nik ez nekien hori izan bere aita, eta esan zidaten irakasleak, begira, hori da bere aita. Claro, hau garrantzitsua da. Nik, egun batean bakarrik ja, jakiteko zen. Hori da, hemen gertatzen dana, ondo kudeatu duzue hori baita, hau da, baina ordezkapenak, jende berria, mugimendu asko dago hezkuntzan, eta zapalketak edo jasotzaileek, ez dakitzen pentsatzen duzu zuek, aprobetxatzen dira, arreilaek badaude, grietas edo zein momentu aprobetxatzen duzu, kaos momentuak, ordezkapenak daude, oraindik zuzendariak denok gainezka gaude hezkuntzan, ni orain bezala, hau gertatzen da. Orduan, ezara heltzen, zaindu nahi dituzu guztiak, eta bapatean, gerta daiteke esan dio, ondo egin du, baina bestea berria da, urduri dago. Ordezkapena, ziragian zuek bezala hilabete batzuetan, lehenengo eguna. Esan dizute hori, baina Itxarok esan du, ez zuela, hori gertatu zenean, aita, bai, ikusi zuen igual pertsona bat izkina, baina zekien momentu hartan. Igual ez aile denbora eman esateko, gauza asko dira, ez? Hezkuntza da, beste enpresak bezala, olagarru oso handia, con muchos tentáculos, eta, claro, adi egon behar gara, adi, orduan, zainketa da, guztion artekoa, eta hau gertatzen da. Gertatu eginda gertatzen da. Zuek uste duzue amaieran gertatzen dena baita gertatzen dela realitatean? Erreala da? Telebistan ikusi duzue berri edo lekuko izan zarete edo badakizue pertsonalki edo telebistan ikusi duzue, ez? Zeo zer... Beste galdera nuen? Bai, zan azpimarratzeko kustodien kontua dela alergen kontua bezala horrekin, osea, nola super garrantzitsua ze aurrean bizia da jokoan. Eta, zer gehiago galdetu dezakegu foro honetan? Zer, hemen gauza asko gertatu dira, nork sufritzen du? Nork sufritzen du hemen? Denak, baina batez be, nor dago zapalduta? Nortzuk daude zapalduta? Batez be, 3 pertsona jauek, kakotzen artean, zeo zer egin, bale, aurrak dira. Orokorrean duk, helduek borrokatu beharko genuke aurrengatik. Aur batek ez du zertan borrokatu behar, biktima bat da. Ez da zapaldua da, gehiago da, biktima. Ez dauka garapenik, bai, gure eskuetan dago. Ez horregatik hain garrantzitsua gure ofizioa. Baina batzutan, gerra batean, guda batean, aurrek, 5 urteko aurrek, garatzen ez daki, badirudite 20 urte dituztela. Tokatzen zaiena oso gogorra da. Baina orokorrean, guk, borrokatu behar du. Orduan hemen, amaren inguruan hitz egingo genuke. Amaren pertsonaiak zeo zer ezberdin egin dezake, beste zeo zer hemen ikusi ez duzuena. Zer gehiago egin dezakegu. Edo irakasleak, baina dinotamak ze ama da arazoa duena. Zeo zer gehiago egin daiteke? Oso zaila da kasu. Bai, beti... Bai. Hor zaudenean ez duzu hori egungo, baina gauz izango zen norbaiti esan gertatzen zaizuna. Norbaiti esan gertatzen, klaro, telefono dei bat dago, non badirudie desahogatzen dagoela, baina ez dugu presentzialki ikusten desahogo horrekin. Ez gara trebitzen batzutan lotxa daukagu, nola jaso dugu guk jasarpena, no? Osa, batzutan, horregatik daen garrantzitsua, lehengo gunean komentatzen genuena astelenian, que la vergüenza cambie de bando, ez? Frantzian gertatu denarekin, ez? Senar Pericot, no? ¿Cómo se llama el tío? Ez dakit, 70 gizonek esportzatu dute bere emakumea, 10 edo 15 edo 20 urtetan zehar, 70 urte dituzte. Orduan, lotza sentitzen dugu, nola posible da? Nola posible da, nire errua da, nola posible da, que me droguen durante tanto tiempo, que me... Nola... Kendu behar dugu hori, da zure ardura, ez nirea, orduan. Zentzu honetan, lotza dago, ez? Orduan, atrebitu beharko, irtenbide bat izango zen, amak atrebitzea lagun batekin hitz egitera esatea, uste dut laguntza behar dudala, baina hori onartzea ja da superzaia. Zer gehiago egin dezake? Beste zer gehiago egin dezake zeo zer behintzat apurtxo bat aldatzeko? Edo egoera horretatik irtetzeko? Bururatzen zaizue zeo zer gehiago? Naiz eta txikia izan? Zeo zer? Tiene que haber algo más, ¿no? Agian
zabiltzen duenean estelarekin, Irakasleak. Irakasleak duenean estelarekin, eta ja estela zaten dio enpapinekin asko. Eta agian hor irakasleak pizka bat aratago joan, algun informazio pizka bat lortu alduen. Irakasle bezala, eneko. Baina, Osa, ez que greba dago. Tuzen greba dago. Pentsatzen nuen eta hogei izaten zen. Bale, orduan, gauzatxo bat. Gauzatxo bat, beste zeo zer. Irakasle bezala, irakasleak izango zarete. Ainizek esan du, irakasle bezala, aratago jun gaitezke zer gehiago. Zeo zer gehiago irakasleak izango zarete. Zeo zer gehiago egingo zerukete? Zeo zer gehiago egin daiteke irakasle bezala. Esan dizute, begira, hau gertatu da, atzo epaiketa bat egon zen, adi, zer gehiago, egin daiteke zeo zer gehiago? Debekatzea... Ez esan. Esango duke debekatzea aurrak pertsona batekin ustea ama ez dena, baina ezke ditu dute eta... Bai, eta gero bere errua, berak errua sentitu duze, bere arduran zegoen, ez da nahikoa berari esatea, egon behar duzu, behintzat kasu batzuetan, baina berak zegoen, ez zegoen alferrarena egiten. Denok hemen lan egiten dugun bezala. Beste gauza batean zagoz, seguru, ez zagoz zure... Ez dakit ez. Bat egongo balitz, argazkia erakustea guzti hori eta... Zergatik ez, agian argazki bat behar dugu. Agian ez da itxarra begira, badago serie bat orain Netflixen, ez dakit gustatuko zaizuen, baina ni una más. Eta, spoiler egin dezaket, argazki bat azkenean Instagramen partekatzen du. Eta argazki hori dela eta konturatzen da beste batek ezak zer, batzutan argazkia ikusi behar dugu pertsonaren argazkia, sentitzen dut. Frantziakoa bezala, Pelicot, que se le vea no a la mujer esta que la han violado en el juicio, que se le vea las caras de él. Orduan, argazkiarena ni ados nago beste forma bat da, eta gero hori gure oso ondo islatu dute, ez, Asier, komentarioren bat irakaslearen sama batzutan, ez, ezarela heltzen hau gerta daiteke, ez? Hori erreala da, ikuste duzu zu irakasle bezala. Faktore asko daude, eta ezin duzu dana. Baina, hori gai garrantzitsua da, ez dakit. Ikastetxetik nik uste bai izan du behar dutela. Ordezkoa zenean japinaren gainean jarri, batzuetan igual pasatu duzu, baina... Ondo hibako oso larriak izan. Bai, oso protokolo zehatza izan behar dugula eta utzi lana, baina izakitik daude. Ikastetxeak ardura handia dauka, asunto honetan. Bai, agian bilera bat egon daiteke ordezko horrekin, eta bilera horretan lasaitasunez ez horrela azkar. Baizik eta zuzendariak edo ikasketa buruak... Bale, bi azker ez ditugu... Hori egin duen irakasleak, izan alditu ondorio legal, oso hori egin izanagatik, eta agian ez da bere errua, agian ez dute abisatu. Guri gertatzen zaigu, agian ez da bere errua, zer izakiekin dago lan egiten, beste ume bati ez dakit zer gertatu zaio, eta ezin duzu zure gorputzar dibitu, ez? Batzutan horrela sentituko zarete eta sentitzen gara. Bale, mila ez ditugu esku hartzeek egingo ze, orain, antzetuko dut